Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera gaur otsailak 6 osteguna, bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik, Martxel Rodriguezekin egongo gara hizketan dantzari lesakarra dena. Nafarroako ikastolen elkarteak Martxeli nie saria eman dio, eta honen inguruan arituko gara. Eta beste alde batetik, gure ohiko kolaboratzailea eta Navarraldeko kidea den Inigo Larramendirekin egongo gara. Inigorekin Euskal Herriko inauterien inguruan arituko gara. Baina bi elkarrizketa hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen gaurko efemerideak ikustera. Gaurko egun batean, 2002 urtean, segi eta askatasuna erakunde politikoek beren lanean jarraituko zutela adierazi zuten. Bezperan, Garzon epaileak biak legez kanpo utzi ostean. Urte bat geroago, 2003an, emakumeen genitalen mutilazioaren aurkako adierazpen ofiziala egin zuen Estela Abasanjo nigeriarrak. Egun berean baina 2014 urtean, 15 pertsona hil zituen poliziak Zeutako Tarajal hondartzan. Eta bukatzeko 2020 urtean Zaldibarko eskandalua lehertu zen. 2,8 milioi tona hondakin biltzen zituen zabortegia amildu zenean autopistara. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Ostegunean, bertsoaroaren baitan lehenengo bertso jaialdia egongo da Nafarroako Antzerki Eskolan. Bertsoaroko lehen bertso jaialdian parte hartuko dute Aixa Intxausti, Ane Labaka, Ekain Alegre, Joanes Ilarregi, Josu Sanjurjo eta Maialen Lujanbiok. Ander Aramburu izango da gai jartzailea. Arratsaldeko 7etan Nafarroako Antzerki Eskolan izango da saioa. Sarrera librea da lekuak bete arte. Beste alde batetik, Menditur Mendi Zinema jaialdia egongo da 5:00 Golen Baionan. Otsailaren 6an Haize Lerroak euskarazko lana pantailaratuko dute. Ostiralean, Ziri on Zaldikon izeneko bakarrizketa egongo da Zaldiko Maldikon. Zaldiko Maldikok humorizko saioa antolatu du elkarlanean Asierka eta Beñat Iturberekin. Arratsaldeko 7:30 hasiko da. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Gazan kontrola hartzeko Donald Trumpen plana errefusiatu dute. Zerrenda berreraikitzea proposatzen du ekialde ertaineko Riviera eraikitzeko. Palestinarrak beste herrialde batzuetara itzultzea iradokitzen du. Nazioarteko batasun erakundearen, Frantziaren, Alemaniaren eta Erresuma Batuaren gaitzespenak izan ditu besteak beste. Argazki nagusian, Vicente Moreno eta Brian Zaragoza solasean ari dira entrenamenduan zehar. Titularrean, Erreala Osasuna gaur jokatuko da kopan, bakarra gera daiteke. Gorritxoek 4. garaipena lortu nahi dute jarraian Donostiarren aurka, finalerdietara igarotzeko. Erdiko berrian, Nafarroako lanaldia astean 37,5 ordukoa da batez beste. Eskuineko argazkian, obren egungo egoera dugu. Titularrean, Belosoko korridore berdeko obrak aurrera doaz.
Beheko berrietan, alde batetik, txertoaren eraginkortasunak 137 murrizten ditu Nafarroan gripeak eragindako ospitaleratzeak. Beste alde batetik, Sevillan 2023an izandako liskar batengatik, 61 indargorriko kideen aurkako auzia artxibatu dute. Jarraian, UPNek esan du labek parlamentuan egindako laginean eta babesteko materiala dagoela. Hori koloreko berrietan, ezkerrekoan, Rafael El Delamo emakumezkoen futbol batzorde nazionaleko presidente ohiak eta Nafarroako federazioko presidenteak honako hau dio. Rubialesi esan nio Jenirekin hitz egin behar zuela eta barkamena eskatu. Eskuinekoan Antsoaingo boxeolari profesionala. Raúl Eskuderok larun batean egingo du debuta, Labriten. Diario de Navarraren titular nagusian, Nafarroan lehen kontsultaren zain daude 5 pazientetik 4 oraindik ez dute hitzordurik. 59.000 pertsona inguruk oraindik ez dakite noiz izango duten kontsulta. Argazki nagusian, azpiegitura berriaren lanak 260 metro luze dira. Titularrean, Belate berriaren erraietan. Tunelaren 2.885 metroak erabat zulatuta egongo dira urte eta erdi barru. Eskuineko berrietan, batetik 10 urteko kanporatzea eskatu dute Iruñeko emakume baten erasotzaileentzat. Bestetik txupinazoaren estualdia zenbakietan. Ikerketa baten arabera metro kuadroko 9 pertsona ere pilatzen dira. Jarraian, Trumpek palestinarrak Gazatik kanporatzeko duen plana erabat errefusiatu dute. Urdin koloreko berrietan, alde batetik Budimirren hitzetan, handi nahiak kopako erronkaren aurrean. Bestetik, Berdeliz, pleno egiteko garaipen batera dago. Azkenik, Asier Martínez bihar itzuliko da lehiaketara. Gararen argazki nagusian, Netanyahu eta Trump etxe zurian izan dira. Titularrean, Trumpek Netanyahu atsegin du eta Gazaz jabetzeko asmoa dauka. Ezkerreko berrian, armagintza industria babestu du lakuak. Erdiko berrian, Aimar Oroz Osasunako jokalariak honakoa dio. Azken aldian ondo ematen zaigu erreala, baina ez dut uste gertatuko den honetan eraginik izango duenik. Beheko 2 berrietan alde batetik peli lekuonaren erreportajea dugu. Jarrai Aika segi prozesuaren 20 urte. Beste alde batetik turismoa ez da sektore bat, politika guztien gurutzaketa baizik, dio Daniel Alkomendi Euskal Mankomunitateko lehendakariordeak. Berriaren titular nagusian, palestinarrak Gazatik botatzeko Trumpen asmoak larridura sortu du nazioartean. Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak Benjamin Netanyahu Israelgo lehen ministroaren ondoan adierazi du zerrendaz jabetu nahi duela, ekialde hurbileko Riviera eraikitzeko. Nazio Batuen erakundea, herrialde arabiarrak, Txina, Erresuma Batua eta Alemania kontra mintzatu dira. Argazki nagusian, zabortegiaren eremua atzo Zaldibarren. Titularrean, Zaldibar, afera asko argitzeke. Zabortegia amildu eta 5 urtera jabeek ez dute ezer ere ordaindu lanengatik. Ingurumen delituen auzia instrukzio fasean dago oraindik ere. Beste argazkian Frantziako lehen ministro den Bayrou dugu. Titularrean, Bayrouk bizentsura mozioak gainditu ditu. Goiko argazkian Nerea Arruti dugu, haurdunaldia eta aizkora uztartuta. Eskuineko berrietan, alde batetik Txinatik iristen den kostu txikiko pakete kopurua mugatzeko neurriak proposatu ditu Bruselak. Beste alde batetik, elkarrizketatuen 46% alarde parekide baten alde agertu dira Hondarribiko udalaren inkestan. Bukatzeko UEMako 2 udali elegitea jarri diete udaltzainei euskara eskakizuna apaltzeko. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian Indargorriko 61 kideren aurkako auzia artxibatu dute. Betiseko United Family taldeko zaleekin izandako liskar batengatik atxilotu zituzten. Erasotzaileak zein taldekoak ziren ezin denez zehaztu, Sevillako instrukzio epaileak behin-behineko largaspena eman du. Eskuineko berrietan, goikoan, labeko Garbine Lamarianoren hitzetan, 03 zikloak kudeak eta komuna behar du. 03 hezkuntza zikloko sindikatuek,
LAB, ELA, Steilas, AFAPNA, UGT eta Comisiones Obreras elkarretaratzea egin dute parlamentuaren aurrean, zikloaren defentsan eta 2 urteko haurrak haur eskoletan jarraitzeko beharra nabarmendu dute. Behekoan, burlatan geldiarazitako etxegabetzea berraktibatu daitekeela salatu dute. Pasaden ostegunean 250 pertsona inguruk burlatako familia baten etxegabetzea geldiaraztea lortu zuten Iruñerriko etxebizitza sindikatu sozialistak deitutako elkarretaratze batean. Kolektiboak orduan adierazi duenez antolakuntza eta borrokari esker lortu zen garaipenura. Aldi baterakoa zen, ordea. Arriskua handitu dela jakinarazi dute. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, Nafarroako ikastolen elkarteak 2024ko niesaria eman dio Martxel Rodriguezi eta orain berarekin gaude egongo gara hizketan. Kaixo, zer moduz? Haupa, egunon, zer moduz? Oso ongi, lehenik eta behin zorionak sariarengatik. Mila esker. Eta nola jaso duzu sariaren berri? Egia erran, sariaren berri izanun duela hilabete batzuk, eta orain berriki izan da sariaren banaketa, eta izaten ari da, bi momentu horietan izan zen momentua gitzunkigarria, bai, abisua jaso nuen momentuan, eta orain ekitaldia izan den momentuan. Hurbileko jendea unitz hurbildu da, eta ezakit, momentua gitz berezia. Eta zer suposatu zuen zuretzako? Pues, rekonozimendu bat egitan espero ez nuena. Azkenean, Nafarroko ikastolen elkarteko saria, niesaria, jaso duten 9-10 pertsona edo kolektibo horiek errepasatuz, nik ez nuen pentsatuko inoiz nire burua hor ikustea, eta orduan sorpresa handi bat izan zen, sorpresa polita, egia erran. Eta, bueno, aldi berean ere, agitz hurbileko saria sentitzen dutenez, agitz emozionala bezala, ez? Eta, berez, zer da niesaria? Ikastolen elkarteak urtean behin ematen du errekonozimendu bat, kultur mailan, zientzia mailan, alor desberdinetan, beraien lanak ikastolak dituen balioekin lerratzen diren pertsonei edo, pixkot goraipatzeko figura hori eta mai gainean jarri, eta egia da, sariako jartzuna izan duela ere, eta orduan, bizirik mantentzeko idea horrekin ikuste. Eta zure kasuan, zer ikusgarritasun ematen du saria jasotzeak? Nik uste ikastola mailan zentro desberdinak ezagutu dutela egiten dutena, dantza mundua beti ez da sobera mainstreama izaten, eta orduan nik uste dut lagundu dula gure ofizioa prentsa mailan eta jendarte mailan pixkot edatzen eta plazaratzen. Aurreko elkarrizketan, ojo kritiko saria den bueltan egon ginen, beste sari bat jaso duzuna, ezta? Ezakit berdin jaso duzun, honek gehiago unkitu zaituen? Bai, egia da, adibidez, ojo kritiko saria da, sari potentea, baina Madriletik ailegatzen den sari bat da, eta pixkot urruntasun batekin eta oztasun batekin kakotxartean ere jaso genuen. Agian sari horrek bai ematen digula ikusgarritasuna lan aldetik, eta segurazki abudo eta gaizki erranez monetizatuko da, nola bait, ez? Egia da sari hori jaso eta hurrengo egunean ja itxi genitula 2 emanaldi 2025-erako, eta bar. Aldiz, nie saria sentitzen dut asko zurbilagoa eta emozionalagoa den sari bat bezala, etxeko saria, eta orduan ez da hain lanarekin zuzenean lotua segurazki, baina bai, bizitakoarekin eta ibilbide personalarekin. Ze harreman izan duzuzuk ikastolekin edo ikastola batekin, eta zakit nola izan ziren urte horiek, nola gogoratzen dituzu?
Bueno, agitzongi egia erran, ni hasi nintzen Lesakako Tantirumairu ikastola, eta bertan egin nuen aurrezkuntza eta lehen hezkuntza, eta gero pasa nintzen berako Labiega ikastolara DBH-a egitera. Eta bi etapak, claro, oso agitz etapa desberdinak dire, bizi momentu agitz konkretu eta desberdinak, baina oroitzapen agitzona dut adibidez Lesakako Tantirumairu ikastolan nintzelarik, hasi nintzelako Tantirumairu dantza taldean, lehenbiziko aldiz dantza klaseak edo hartzen. Eta, bueno, pues, azkenean jaso nuen ikastolaren babesa, inguruaren babesa, eta familia edatu horren babesari esker ez nion dantzatzeari utzi, ez? Orduan, nire ustez bai badago zor moduko bat ikastolarekin, pues, beraien laguntzari esker ere dedikatzen naizela gaur dantza mundura. Osea, zure bidea bilatzeko baliabide moduan ikusten duzu? Bai, batez ere, eta uste dut hori badela ikastolen funtsetako bat, ez? Dela aurrei ez ametsak moztea. Eta hori duitzen zait dela balore bat agitze importantea eta beharrezkoa gaur egun, badaudelako tendentzia batzu, pues, denak normalak diren gauzetara bultzatzen digutenak, estandarizazio batera, pues, hola, budo errateko denak pixkot futbolera eta bar, eta aldiz Lesakako ikastolan eta Tantirumairu dantza taldean jakin izan zuten ikusten zegoela mutil bat bazula gaitasuna dantzarako eta estimulatzen jakin izan zuten momentu konkreto batean, bizitzako momentu importante batean, pasio hori edo talentu hori, eta horri esker azkenean pues, eraiki da gaur egun pues, nire pertsona, zerraten aldena. Eta, bueno, momentu horretan zuretzako ikastola babesleku izan zen, eta zu orain beste jende batzuetarako babesleku bezala ikusten duzu zure burua? Bueno, espero edo nahiko nuke, azkenean orain ari deate ikastola desberdinetatik deitzen, elkarrizketa batzuk egiteko aurrentzat eta beraiek behar dutelako ere erreferente desberdinak, ez? Profesio desberdinak, bizitzeko modu desberdinak. Azkenean, agitz erresa da lotzea lanbide konkreto bat, genero konkreto batekin eta eta estereotipo horiek beti hor daude, zoritxarrez, 2008an oraindik estereotipo horiek hor daude, eta nik uste dut edozein umerentzat estereotipo horiek hausten ditun erreferente bat hurbil izateak laguntzen duela. Eta orduan gure kasuan Lesakan bizitzea ere eta Lesakan lan egiteak ematen dio gure lanbideari ikusgarritasun bat eta gure bizitzeko moduari ikusgarritasun bat naturalizatzen duena dena, eta orduan ez duzu imaginatu beharrik. Bai, badaude mutilak dantzatzen dutenak ez gure herrian, badago bat eta badago bere bikotea, eta orduan nik uste dut horrek ja erreferentzialtasun bat ematen diola bizi eredu anitzei. Eta ikastolekin elkarlanean egon zara dantzari moduan? Egin izan ditugu, duela urte desente, Dinamarkan nintzenean dantzari bezala lanean, bueltako bidaia batean egin genituen tailer batzuk, Tantirumairu ikastolan, eta orain ari gara zerbait prestatzen, arte klaseakin eta aurrezkuntzako psikomotrizidade gelan eta pixko bat gorputza eta mugimendua lantzeko. Eta zergatik uste duzu hautatua izan zarela, ze arrazoi eman dituzte ikastolek? Bueno, egia da sari banaketan aipatu zituzten nieko lehendakaritzatik eta zuzendaritzatik, Elena eta Josuk aipatu zituzten balore batzuk edo direla pixkot beraiek gaur egun ikastoletatik ateratzen diren edo ateratzen garen pertsonek eduki beharko genituzken bortz ezaugarri edo balore edo. Eta horietan aipatzen zuten euskara eta euskal kultura, aipatzen zuten solidarioa izatea, aipatzen zuten sortzailea izatea eta eta beraiek defendatzen zuten ematen dunez nik biltzen ditudala edo gaitasun edo ezaugarri edo habilidade horiek ez, orduan printzipioz horrengatik izan da. Eta, klaro, aditzen duzunean, olako hitz politak eta zuregatik niri beti kostatzen zai gauza horiek aditzea, baina bai, printzipioz horregatik izan da.
Eta ekitaldiari dagokionez, zer moduz joan zen, noiz izan zen, non? Izan zen urtarrilaren 30 uste dut, hortzeguna zen, nieko egoitzan, Iruñako Aldezarrean, eta izan zen ekitaldi xume, baina gitz hunkigarria, zeuden hor lurrean jarriak adibidez, anekdota bezala, nire txikitako dantza ensaioetan erabiltzen dituen zapatilla desberdinak, zeuden Lesakako ezpata dantzarien espartzin batzuk, baleteko bailarina txiki batzuk, eta bar, orduan, solako detailez osatutako ekitaldia izan zen Lesakatik, etorri zen bai familia biologikoa eta bai ikastolako familia, eta bertan toberak jo zituzten ekitaldia hasteko, aurresku bat egon zen, agitza raro egin zitzaidan aurresku bat jasotzea eta ez dantzatzea, zeni normalean bertze aldean egoten naiz. Paz de Ziganda ikastolako koroak 2 aldiz kantatu zuen, eta Lesakako ikastolako ikaslek prestatuak zituzten bideo batzuk ere proiektatu ziren, orduan, dena agitze borobila eta hunkigarria izan zen, eta bukatzeko nire hitzartze moduko bat egon zen, nahiko lan izan nula malkoak egon zen, eta gero Dora Salazarren saria eman zidaten, berak egindako eskultura bat, agitz interesgarria eta ikusgarria, eta holaxe gero pintxo batzuian eta familia giroan egiarran. Primeran. Eta orain, zertan ari zara zure konpainiarekin, aurrekoan komentatu genuen, Red Silhouette izenekoa, ezta? Eta zertan zabiltzate orain? Justo orain gaude, Lesakako kulturetxean, nago, antzokian, ari garelako ensaio batzutan, prozesu berri batean, heldu den urriaren 31an, Iruñako koro kamararekin, Kamara Koralde Pamplonarekin, estreinatuko dugun lan berri bat prestatzen. Lan hau izan da beraien enkargu bat, beraio bazuten gogoa Stravinskiren ezkontzak lantzeko, obra agitz interesantea eta intensoa musikaldetik, eta ikusten zuten dantza emanaldi bat egin nahi zutela musika horrekin. Orduan guregana jo zuten, eta guk proiektua gogoz eta ilusioz hartu dugu, eta orain ari gara gorputza sartzen lehenbiziko egonaldi moduko batean. Eta hurbileko datarik ez duzue orain begibistan? Bai, aldi berean sorkuntzez gain segitzen dugu biran, Jaleirekin eta Los Perrosekin. Kasu honetan, Otsaiaren 8an badugu Irunen, etxetik hurbil, Los Perrosen emanaldia Amaia Kultur Zentroan, Irunen, eta Jalei bat dugu Otsaiaren 15an Tuteran, Gaztanbide aretoan, eta ja Otsaia bukatzeko 28an Santurtzin. Orduan, Otsaian 3 emanaldi ditugu, 3ak Euskal Herrian, Gipuzkoan, Nafarroa eta Bizkaian, eta ongi raroa izaten da Euskal Herrian izatea hilabete batez 3 emanaldi, gehienetan kanpora ateitzen gara ere desente, eta orduan, ongi Otsaia etxean. Orain hemen egoteko aprobetxatu, eta gero nora joango zarete? Gero birak segitzen du, eta badugu Espainia mailan desente, Sorian egonen gara, Menorka Ciudadelan egonen gara, Tarragonan ere, Katalunian desente beti, eta Madrid inguruan ere, hori martxoan. Eta apirilan, martxoa eta apirila tartean, apirila izaten da dantzarentzat nahiko hilabete potentea, nazioarteko dantzaren eguna 29an delako, eta horrere baditugu Katalunian bertze pare bat, Bartzelona inguruan, eta segurazki Bilboko Arte Ederren Museoan ere ginen dugu interbentzio gisako bat, orduan udaberria nahiko lanpetua egiarra. Eta noiz aurre ikusten duzu birarekin bukatzea? Nik uste hori ez dela aurre ikusten, hori pixkanaka datak gutxitzen dire, gu guregatik segituko genuke, egia da adibidez Los Perrosek arrakasta handia izan dula, eta adibidez orain Irunen eginen dugun emanaldia izanen dela 101. Kuriosidade bezala, dato kurioso bezala. Orduan, printzipioz oraindik ari gara 2028 betea dugu, udazkenean baditugu Jalei desente ere, eta helduen urtera begira ere ari gara hitza hartzen
emanaldi desente, orduan 2026 arte segituko dugu, gainera 2026an nik uste dut lan berri bat estreinatzeko aukera izanen dugula, segurazki Iruñan ere, apirila aldera, Lesakan edo Iruñan, edo bitokitan. Eta, bueno, azkenean pieza baten zikloa bukatzen denerako, gira zikloa bukatzen denerako pieza berri baten estreinaldia etortzen da, eta suertez horren gira ere hurbiltzen da. Orduan, idea da pixkot, konpainiak segitzea beti mugimenduan. Eta nola moldatzen zarete gira batekin jarraitzeko eta beste bat sortzen bitartean, ez dakit? Nahiko lan egia erran. Zaten da, kuriosoa da, azkenean gure bizimodua nahiko kuriosoa da, agitz nomada gara, ez dago aste bat osorik toki berean gaudena, orduan, bideko eta transizioko momentu horiek kotxean dela, tren geltokietan, aeroportuetan dela, eta bar, hor irakurtzen, ikusten, komentatzen gure artean gauzak eztabaidatzen, krisian sartzen ere, hartzen dire erabaki desente. Orduan, jirak nekezak dire, baina baita laguntzen dute proiektu berrien haziak edo ereiten. Eta aldiz gero Lesakan gaudenean sorkuntza momentuan, hor bai izaten da fokalizatzea eguneko 8 orduak antzokian gaudenak egotea bakarrik horretara, eta alba da ordenagailuko lanak dela jirako hotelak hartzea, bidaiak hartzea, kontratuak sinatzea, eta bar horrek denbora sobera ez hartzea. Zaila da oreka hori mantentzea, oraingoz, ematen dunez lortzen dugu, batzutan gure osasun fisiko eta mentalaren kostu handiarekin, baina hor gaude. Lana dagoen bitartean ere seinale ona da, ez? Bai, horixe, ezin kexatu egia erran. Martxel, mila esker gurekin konektatzeagatik eta zorionak berriz ere zure sariagatik, eta hurrengora arte. Mila esker zuei beti interesa erakusteagatik eta nahi duzen arte. Onda segi agor. Aio, besarkada bat. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, osteguna aldaketa esanguratsurik gabe jarraituko dugu. Hegoaldean giroa eguzkitsua izango da, noizbehinka hodei batzuk ager daitezkeen arren. Goizean goiz lainoguneak agertuko dira ohiko lekuetan. Iparraldean zerua tarteka hodeitsu egongo da, behe hodeiekin, batez ere kostaldean eta inguruko bailaretan. Temperatura maksimoek berdintsu jarraituko dute, eta 10 eta 14 gradu artekoak izango dira orokorrean. Haizea aldakor ibiliko da, eta arratsaldean iparraldekoa nagusituko da. Ostiralean negu giroa, batez ere arratsaldetik aurrera. Temperatura asko jaitsiko da eta euria egingo du. Goizaldetik aurrera haizea hegotik ibiliko da. Haizeguneetan boladaka gogor eta fronte bat bultzatuko du. Goizean zerua lainotu eta euria txikia egingo du. Baliteke puntualki elurkota 1000 metrotik jaistea. Fronte hau azkar pasako da, baina arratsaldean haizeak ipar-mendebaldera egingo du. Kostaldean bolada gogorrekin eta beste fronte bat iritsiko da. Orduan prezipitazioa ugariagoa izango da eta sarriago egingo du. Aldi berean tenperaturak nabarmen egingo du behera eta baliteke elurkota gauean 600-800 metro inguruan kokatzea. Araba ekialdean zertxobait beherago kokatu litezke. Goizaldean Araba eta Nafarroako hainbat lekutan izotza egin dezake. Gauean mendi inguruetan barnealdeko hainbat lekuetan izotza egingo du. Kaixo, lehen esan dugun bezala, orain Inigo Larramendirekin gaude, Navarraldetik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, arratsaldeon nere, ongi, eta zu? Oso, ongi baita ere. Gaur gai berezi bat ekarri duzu, ezta? Piskat inauterien inguruan. Bai, normalean batez ere mintzatzen gera eskuarten ditugun egitasmoez, liburuak, janunaldiak, bla, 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 bla. Eta, kontua da batez ere,
horrekin bagabiltzala, baina, bueno, egitasmo gehienak labean daudenez nolait esateko, agian hori guztia apur bat itxarotea, hori guztia egonkortu arte, eta ja dena behin betiko antolatuta dagoenean, joango gara komentatzen. Eta, apur bat joera hori aldatzagatik, hori hain justu otsaila hasierako hilabete honetan, nahiko urte osoko egitaragoen barnean, bada tarte oso berezi bat, euskal kulturarentzat, euskaldunentzat oro har, eta da inauteriaren zikloa. Hori behin gabonak pasata, eta hor beste garai bateko egutegia espentsatuz, aste santo hor badago. Eta, beti hor, tarteko puntu hortan, hor dago, inauteriko zikloa, eta gure herrian eta gure kulturan, ni ustez oso interesgarria da, nola bizirik dirauten hainbat ohitura oso indartsu. Nik esango nuke munduan eta bereziki gure eremuan geratzen, Europa osoan zehar, ezta? Badira Europaz mintzatuko naiz, ezta? Baina Europako hainbat tokitan gure inauteri edo aratuzten antzeko hainbat ospakizun, argi dago Europa osoan nabarmena dela garai hau, baina gurean Euskal Herrian badauka berebiziko ezaugarriak eta batez ere bizitasun bat, ezta. Eta nik uste dut interesgarria dela gutxienez birpasatzea edo hori mahai gainean jartzea. Alde batetik hori lotzen gaituelako agian hasiko naiz amaieratik, ezta. Gauza bat egiten dena, baina nik uste garrantzitsua dela ere hausnartzea apur bat zer dago honen guztiaren atzean, ezta? Joera daukagu... Zergatik egiten dire. Hori da, zagean joera daukagu momentu honetan dena egiten dugu instagrameable, hala da, jaia bat, argazki joaten naiz sakelekoarekin grabatzera, eta hori ongi dago. Baina, ezin dugu ahaztu hori guztiak ez dela ikuskizun huts bat, badoka ikuskizun parte bat, eta neurri baten ez dago gaizki. Baina ezin dugu ahaztu horren atzean eta jatorrian zer dagoen, ezta? Eta finean da, eta hori da nire ustez ondoko gogoeta, galdu den edo galtzar dagoen gizarte baten irudikapena dela legia. Hori guztiaren jatorria dago, lurrarekin loturaztua zeukan gizarte batengan. Bere garai bateko jende horiek bere egunerokotasuna egiten zuten nekazaritzarekin edo abeltzaintzarekin lotua. Orduan, karo, beren egunerokotasunean naturaren zikloak nabarmenak ziren. Gu tamalez edo ez dakit, hori beste gutama da, baina egia da gaurko gizartean ematen duela gure eguneroko bizi modua oso egonkorra, eso aldatu gabekoa dela, ezta? Egunero gutxi gora bera badukagu rutina bat, kotxeraekin edo kotxerik gabe edo... Baina ez da gehiegi aldatzen oporrak izan ezik, baina oporrak kenduta gainerako denboran urtarrian edo iraian edo maiatzan edo urrian lan egiteagatik jende gehiagoarentzat ez da gehiegi aldatzen gure eguneroko egin beharra hori rutina, nahiko hori da. Baina hori da gaurko kontua da, nahiko kontu moderno bat, baina hori, gure iraganean jende gehiena abeltzaintza, eta gaur oraindik badago jendea horretaz bizi den, ezta? Baina, da oso jende gutxi, lehenago bazen gizartaren ehuneko gehiena. Eta modu ezberdinean. Hori da, eta gainera eskualdenen arabera ere, bazien bere ñabardurak, ez? Gauza bera, Nafarroan esaterako, iparraldean, Isurialde Kantabrikoan horret esateko, edo Erriberan, edo iparraldeko bazter baten, edo Arabako beste bazter batean, horret esateko. Gure herrian, gure lurraldean, hobesan da, bagaude
klima bidegurutze baten, eta horrek ere eragiten die bizimoduari, edo eragiten zien bizimoduei, eta beraz halako ohitura hauei, ezta? Gero, herri bakoitzak ere izango ditu bere ohiturak. Hori da, beti filosofia berberarekin, eta filosofia horren badago nire ustez, hori, errepikatzen diren, nik uste badira errepikatzen diren bi gai edo bi eduki, eta dira, alde batetik, lurra esnatzearena, argi dago, oraindik neguan gaudela, baina ja eguna luzatzen hasia dela, eta hori, batez ere nekazaritzarekin lotutako ziklo hortan, jendeak ikusten zuen beharrezkoa, hori, gehienetan zarata edo lurra estintzea, edo zorua estintzea izaten da ezaugarri bat, eta bueno, hori da, errepikatzen hori den ezaugarri bat. Normalan, inauteria zaratatsua izaten da. Bera ezberdinetan, inauteri modernoetan, edo tropikoetako, edo Kanariar Isletan, edo Brasilen, ezberdina da, baina beti emakumeen dagoen gauza bada musika, zarata. Eta gainera zarata neurri baten, neurriz kanpokoa esateko. Gai gira. Bai, inauteria badauka arauak apurtzearen zea bat, beti, hori errepikatzen da guztietan, ezta? Eta zarata askorekin musika, baina musika hori zarata handiarekin, ez da Mozarten kontzertu bat, ez da musika zaratatsua, eta horren atzean dagoena da hori, lurra esnatzea. Hori errepikatzen da, eta, bueno, aintzat hartu behar dugu. Eta horrekin lotuta beste ezaugarri bat izaten dela, karo, gu orain denboraren zikloak neurtzen ditugu, hori, egutegi teknikoen arabera, eta esateko, daukagu egutegi finkoa, denok ospatzen dugu urte aldaketa, hori, abenduaren 30ko gau hortan, leku batzutan modu baten, baina, bueno, gaur daukagun egutegia da hori, baina beste garai baten jendea hori, lurrari lotuta egoten zenean, egutegia beste lakoa zen. Egutegia zen hori, lurrak ematen zuen egutegia, neguan lurra atzeden hartzen du, elurra egiten zuenean, elurra egiten zuen, hotza handia, eta horrek badauka gainera zeregin bat, da horrek natura garbitzen du nolabait. Momentu hortan, hasten dira ja lehenengo izpiak agertzen hori aldatzen ari dela. Udaberria etorriko dela, lehenengo kimuak, pixkanaka, eta hori ikustean, jendeak ziklo berriaren hasiera horrekin lotzen zuen. Ez gaur bezala orain egiten dugu, abenduak 31ko egun horrekin, baina garai bateko jendeak ez egiten zuen naturaren arabera. Eta momentu honetan zen, momentuan non ikusten zuen hori natura nolabait esnatzen ari zela, ezta? Orduan, hor ere bazegoen askotan, eta askotan agertzen da, noret esateko urte berria etortzen denez, erre ditzagun joan den urteko gauzatxarrak, urte berria zerotik hasteko. Iraganeko zikinkiriak, iraganeko gauzatxarrak kenduta. Eta askotan... Aldatzen da data ez, urtero? Bai, hori da, horregatik, baina dago lotutaren mentalitate horrekin, alegia. Orain joera daukagu, eta hori badaukagu zer gure euskal mentalitatearekin, legetan ere. Orain nagusitu da ikuspegi bat, non legeak oso uniformeak izan behar dute, eta egutegia oso garrantzitsua da. Jaiak edo politikoki ere egutegia oso tresna politiko indartsua da. Askotan ez gara konturatzen, baina oso tresna indartsua da. Orduan, orain egutegia esartzeko, ohituta gaude, modu zientifiko baten oso zehatza, oso itzia. Dena izan behar du data zehatz honetan. Baina hori da oso mentalitate modernoa, baina garai baten denboraren pertzepzioa ezberdina zen. Ezen hain itzia, hain zehatza. Esan dakoa, naturaren aldaketa bat gerta zitekeen toki baten, egun baten, eta agian beste toki baten, handik bi astetara. Fruitu edo zuhaitzak
osto berriak botatzen dituztenean, ez da gauza bera, pagadi bat emagun, pagadi bat baiara baten baldin bago, edo maztiak, esate baterako. Altuaren arabera, maztiak, beren fuitak ematen dituzte lehenago altura baxuagoan daudenean, eta normalean altura handiagoa daudenean, fuitio ere emango dituzte beranduago. Alegia, naturarekin lotutako gizarte baten oso normala da hori. Fenomeno edo gertakizun bera, tokiaren arabera ezberdina da. Eta momentu ezberdinetan gertatzen da. Eta gure oguzadiozko legedia ere zen orain nagusi denaren kontrakoa. Hemen nagusi da, lege nagusitzen da, legedi uniforme edo berdina, neurri baten gehien bat denentzat gure oiturazko usadioetan joera zen kontrakoa lege. Herri bakoitza zeukan bere legedia eta legedi nagusia egiten zen tokiko legedi horien batuketa bezala eta ez alderantziz. Da beste mentalitate bat, tamalez ez dakit zeharo galdu dugun, baina nahiko astuta daukaguna. Iragan ez da sekuelan itzuliko argi dago, hori oso lotuta dago egitura ekonomiko zehaz batekin, ja desagututa dagona, hori ala. Baina nik uste ere nabarmendu behar dela, hori ala izan da ere, horren atzuan badirela balio batzuk. Eta nik uste balio horiek bai ez direla iraugin nola itezateko. Atera behar ditugu nire ustez, ohitura haueta guztietatik ez dira itzuliko, ezin gera atzera itzuli hori argi dago. Baina bai atera behar ditugu, ezin ditugu galdu zehor badira balio batzuk, eta balio batzuk bai gaurkotu daitezkela eta balio badaukatela gaurko globalizazio mundu hortan. Ez da kontu bat ere erreza. Aurkora itzulitan, hasi dira ja inauteri batzuk, ez da? Hori da, filosofia ulertzeko zergatik metzugu horretaz, hori da, eta ja zehaztasunei helduz, izuk esan bezala, hori, gila esan da, hori, toki bakoitzean momentu ezberdinetan egiten da, esan daka beste mentalitate bateko adierazle da hori, eta hori, gila esan da, gabonak jaia amaitu bezain laster edo 2 astetara gehienez, hasi dira, urtarrila amaieran, Nafarroa garaian batez ere, hasi dira lehenengo inauteriak, lehenengoak izaten dira Huitzi, Leitza, Zunbila, Eratzun, alegia Nafarroako kantauri isurialdean, horret esateko. Gero ja handik austera aurrera, hainbat tokian egingo dira. Normalean gehien bat irauten dira martxoa amaiera arte. Egia esan da, inauteri ospakizun gehienak badira martxoa hasieran. Baina horten nahiko berandu ez? Hori da, baina ikusten duzen bezala, urtarrila erditik martxoa hasiera arte, badira hilabete terdi, 2 hilabete, ospakizunez bete, eta ia asteburu ero. Gero Nafarroan zentratuta, nolet esateko, aipatu du, gero 27an eta 27an uste izan direla Ituren eta Sobietakoak, nahiko ezagunak, gero nabarmentzekoa dare lantzeko inautegia direla, martxoa hasieran hori da, eta martxoa hasieran esate baterako badira Altsazukoak, Sakanaldekoak, lehenengo inauteri hauek gehien bat dira kantauri isurialdean, Nafarroakoan, eta gero apur barandoa gehiago egiten dira Sakanaldean. Sakanaldean oso interesgarria dira, nola hor golotzen dira, hor Peio Reparaz eta Zetak egin duten kontzertuan, horri guztia berreskuratu dute, Sakanakoak dira, edo Peio bintzat arbizukoa da. Eta hori guztia oso interesgarria da, nola berreskuratu dute, eta bizi berria eman diote, esan dizudan. Hori bere horretan ezin dugu mantendu iragan hori jaz da itzuliko, baina bai gaurkotu ditzakegula. Eta batez ere balio horiek berreskuratuz. Eta horri balio du, balio duen hori, agian ezagutzen ez duen jende asko ezagutarazteko hori hor badagoela, ez da. Orduan, bitartean hainbat herritan egiten da, hiri handienetan ere badira inauteriak edo, baina
ez daukaten beste kutsu ohiko edo usadiozko kutsu hori, ezta? Interesgarrienak dira hori, esan daka, lehenengoak, ituren eta zubitakoak joandunekin eta oso interesgarria dira. Gainera lan astean dira, okeres banago, bueno, orduz garatzen zen den urtarrileko azken astelena, delako zari bat, baina beti dira astelena eta aste artea, aste buruaz denez, bueno, arazo da agian joan izateko, baina bestela ez da inbeste jende pilatuko, baina... bueno, horre Nafarroa garaian, bueno, hor badauzkagu eredu interesgarri horiek, ez da, nabarmetxagatik, hori, ja aurrengoak, ja aurrekoak eginak dira, ja martxoa zeran, lantzekoak, eta hor mielotzin, eta beste hainbat pertsona ja badaude hor, eta gero sakanaldeko, bueno, errespetu guztiarekin beste inautere guztietara, ze batzuek, herrian egiten da, herri pilatan egiten dira, bueno, ari gira nabermetzen, batez ere, kulturaldetik, pertsonaia edo ezaugarri ikusgarriagoak dituztenak eta usadiozkoak direnak. Landa, inauteri... Hori da gure ezaugarri bat, direla ez dira Rio de Janeiro edo Tenerifeko inauteriak. Esan bezala, gauza batzu, atzean badia amankomuneko gauza batzu, baina dira hori, landa edo lan ere emuku edo herri inauteriak. Baina, bueno, hori, datozenekoan, martxoa ziren batez ere, lantzekoa eta sakanakoak ere interesgarriak. Momotxorroak uste direla altzasukoak, eta, bueno, beste hainbat pertsonaia. Baina, ahal izan ezkero, nik uste merezi duela ezagutzea, baina, bueno, esan dakoa, ikuspegi horrekin, ez horiek Instagramen argazkia jartzeko, ezeketara pentsatuko horren atzean ze dagoen, ez da, ze kultura, gu gara gaur hori jaso dugulako, eta hori ezin da galdu. Hori batez ere Nafarroa garaian, Nafarroatik kanpo zer dago? Hori da, hau interesgarria da nola, euskal kulturaren adierazgarri bat badala, mugen gainetik, ez da, beti aipatzen izaten dugu nola, bueno, oso sartuta ditugu gure burua zatika ikusteko joera hori, eta, bueno, gauza horiek baliatu ditzakegu hori gainetik entzeko, alegiak, badago oinarri kulturako amankomun bat, eta hemen ere ikusten da, eta zaten dago oso interesgarri dira ere Arabako inauteriak, nahiko antzekoak ez dira enbeste, karo erre gutxiago dago, eta baina, bueno, merezi dure bizita bat, hasten dira apur bat beranduago, okeres banago lehenengoa da otsailaren 8an, azte buru hontan, hasten dira Kuartango herrian, Arabako mendebaldean, eta, bueno, hor badira batez ere buruz egin, baina holako gainera egin dute elkarte moduko bat, hain zuzen ere, Arabako ohiturazko edo landaren guzko inauteri hauek guztiak amankumenean jartzeko. Eta esate batarko azaroan, jai bat egin zuten Salduondo herrian, hain zuzen ere, inauteri hauetako guztietako adierazpenekin. Osa, interesgarria da nola, gaur ere, egin daiteke lan bat hori guztia zaintzeko eta bultzatzeko. Eta Araban, gauza interesgarriak ari dira egiten kontu hornekin. Hor, martxoa hasiera arte, hori datorren aste burutik, beste behin ere martxoa hasi arte, 6 edo 7 herritan, eta interesgarriena bat aipatzearren da, ospetsuena da, Salduondo herrian, Latuabako ekialdean, eta, sakanatik oso gertu, eta da Salduondokoa. Salduondo herrian, oso egon ez baldin bazarete, herri polita, eta testuinguru oso ederra. Eta, horre egiten dutena da, Markitos izeneko panpin bat erretzen dute. Hori da, aipatu dizudan, ezaugarri horietako baten adibidea, ezta? Markitos gorpuzten du, joan den urteko gauza txar guztiak eta epaiketa bat egiten zaie, errudun dela esaten zaio eta egiten da zigor modura, ezta? Da simbolo bat esateko, joan den urteko gauza txar guztiak, erre ditzagun, az gaitezen zerotik eta ekin dizaiegun urte berriari. Gasteizen ez dute horrelako zerbait ere egiten? Barkatu? Gasteizen. Gasteizen bertan, nik goratzen duanez, halako panpin batekin eta nik uste dut ez egiten da, inauterea
nik lagun batzuk baditut esate baterako gaztezko inauterietan parte hartzen dutela, baina dira gehiago desfile baten eta alako baten. Baina alako tankera honetakoa nik dakidala Gasteizen ez. Arabako beste toki batzutan, baina Egino, Ilardu, ja hor, batez ere ekialdeko lautadan, eta zerunik lotuta egongo da Sakanako inauteriarekin, alegia. Hor badago muga politiko bat, baina kulturalki ez dago mugarik eta ikusten da gauza hauekan, ez da? Eta, bueno, hori martxoaren 2an da. Hor baitek nahi baldin badu, merezi du bizitatxo bat ere. Gero beste atal bat ere, nabarmenduko genukeena, da jauzi bat egingo genuke, Frantziaren menpeko Euskal Herrira, Ipar Euskal Herrira, nahiko ezagunak direnak, ez da? Batez ere, Xuberuan oso ezagunak dira maskaradak, hor ere oso interesgarria da nola, aspalditik, ez dakigu zehazki noiztik, baina aspalditik erdiarotik edo Euskalo, badatorkigun antzespen mota berezi hori, baita ere txarrak eta onak, arauen apurtze hori ere badago tartean, alegia benta berriro oso interesgarria da nola inauteri bakoitza ezberdina da, herri bakoitzean, baina da ere denek daukate atzean ideia horiek. Osea, urte berria hasi, arauak apurtu, zarata egitea, hori errepikitzen da inauteri guztietan. Eta, Xuberoaren kasuan, esate batako Arabako inauteritan, aipetu dizudan horietan, baten bat ustet gordezela, baina gehienak galdu ziren momentu baten. Saldunduka, esate da ustet galdu zela. Ez duela asko, frankismo garaian edalako esakagaite, baina tarte batez, nolait esateko galdu zen, eta gero duela izan beste urte berrezkerratu dituzte eta zorionez ari dira indar berria jasotzen, ezta? Baina Siberoko kasuan hori ez da ezen gertatu zorionez, maskaradak aspaldidanik egin izan dira, eta gainera... Eta nolako da egitura? Oker ez banago, urte bakoitzean herri bateko gazteek antolatzen dute, eta horrek ere beste irakaskuntza bat daukala, eta auzolanaren filosofia, alegia maskaradak egiten dira, herri batek ardura hartzen duela gizarte gisa, herri gisa antolatuta. Horrein individualismo nagusi dugun momentu hortan, balore horiek berreuskeratzea garrantzitsua da. Eta maskarada da horren beste adibidea. Beste inauteri guztiak bezala, ze inauteri baten antolakuntzan dago herri bat, herri gisa antolatzen dena. Eta hori ere balio interesgarria da. Maskaraden kasuan urte bakoitzean antolatzen du herri batek, gazteek, pentsa dezagun, Siberua, ez dela eskualdea handia, ez daukala biztanlego handia, eta gazteak gaurko jaiotza tasekin eta hori askoz gutxiago. Hala ere, ari dela lortzen nolabait hori antolatzea, eta hori lehenago egin zen urtarrilaren 12an, Lakarrin. Osea, maskaradak martxan daude, eta egingo dira martxoaren 30 arte. Osea, 3 hilabete altzain. Eta guztira 12 emanaldi egongo dira Siberuko herri ezberdinetan. Orduan egitura, eta gero antzezpenaren egitura da beti badauka improvisazio maila asko, baina oinarrian badira bi jende multzo. Jende multzo ona eta txarra dena, nahiko modu dikotomikoan edo manikeo baten edo, baina gizartea askotan hala ulertu izan da. Eta gaur ere joera hori badago, onak direnak eta terroristak, gaiztuak direnak, gizartea manikeismo hori bizirik dira hau tamalez, gizakiarengan ezinbestekoa da antza denez. Baina, ona eta txarreren arteko dikotomia hori dago maskarada horren oinarrian. Pentsatu behar dugu hori, beste garai bateko gizarte baten, non erlijioak ere pisu handia zeukan, gu onak, beste txarrak. Baina, interesgarria nola ere baliatzen duten hori guztia baita ere, gizarte moduko bat egiteko, kritika egiteko, oso interesgarria da eta garrantzitsua da hemen hori sibereraz egiten dutela, sibereko euskaraz,
Beraz, bada modu bat ere, tokiko euskalki hori bizirik mantentzeko, eta hori beste alderdi garrantzitsua da. Eta, bueno, finean da hori, gainera egun osoan zehar luzatzen da jaia, da nahiko jai kaotikoa, kontua da, tartean, momentu zehaz baten, dantza finkatu batzuk egiten dira, batez ere, zamaltzain, eta, bueno, ezagutzen ditugun Xiberuko maskaradetako abesti horiek eta dantza horiek, ez da, edalontziarena, non denek dantza egiten duten edalontzi baten inguruan, hori nahiko ezaguna da, eta ikusten dugu Euskal Herri osoan ikuskizunetan eta, baina, bueno, ez dago zabera ikustea, ez dakit, gure Iruñan bertan edo horre egoltza baten edo herrian bertan egitea beretesten guran, ez da? Ez da dantza solte baizik eta dantza bat egitarau oso baten barruan eta herrian bertan, ez da? Eta, bueno, hor batez interesgarriena da gaiztoarena egiten dutenak, ze hori publikoa zirikatzen dute, hor bai dela nahiko anarkikoa, baina hor badago gogoeta bat, ordena, behar bezalako zea horrekin, eta ordenik eza, da gaiztakeria, baina badaukan ikusten puntu horren aldarrikapen puntu bat, alegia gaiztakeri puntu bat ere berrazko dela, dena zuzena baldin bada, hori ez da zuzena, behar da apur bat arauak noizbenka apurtu edo ikuspegi kritiko bat erukitzea, oiko... Bilakaera ere izan du horrek. Noski, bueno, ikusten baldin baduzu ikusten da, eta erran ustez interesgarrien, horren atzean badia balore batzuk, aipatu ditugu hemen batzuk, eta hori ere bada bat, ez da, arauak behar direla, baina kontuz ere gehiagizko arautzearekin, behar dira ere, kritikotasun bat behar da, eta noizbait edo noizbenka arauek ere apurtzea beharrezkoa ere badala, hori bada inauteriaren ikasgai bat, ez da. Eta, bueno, Xiberuko maskaradak nabarmen hori daukate atzean. Eta, esan dako, hori ez dakit asteburu edo iaia asteburu. Bueno, hori interneten aurketu daitezke egutegi zehatzak ez ditugu luzatuko, baina, bueno, 12 emanaldi daude iaia 3 hilabete edo 2 hilabete terdi hauetan, osea, alduenak, merezi du joatea. Eta zer gehiago daukagu hori? Bueno, horrekin ere lotuta, eta Ipar Euskal Herritik atera gabe, aipatu dugun maskarada hori, Xiberuan kokatzen da, gainera Xiberutarrak oso berekoiak dira, eta oso berezia dira, eta hori, haiek Xiberutarrak dira, eta bestean manesak gea. Baina Ipar Euskal Herrian badago beste jaimota bat, eta da libertimendua usten dela, esaten dela, libertimendua. Da, kasu honetan bai galdu zala, Arabako inauteri batzuekin gertatu zen bezala, baina, bueno, duela ez hainbeste. Dira, maskaraderen antzeko hor bai aldatzen dela herri-zerri, ez da hain egonkorra, egikura, nolazten esateko. Baina halako antzeko filosoferen egina dago baita ere, zaratarena, ona eta gaiztoa denaren arteko zea hori, dialektika hori, musika, eta hori gehiago kokatzen da Lapurdin eta Basen Nafarroan. Ustez berreskoratu zutela, duela 40 urte edo gutxiago, edo 30 urte, ez gehiago, berreskoratu zuten, okerez banago, uste du nebane garazin izan zela, agian okernago, baina berreskoratu zuten, baina geroztik kontua da, hasi direla beste herri desentetan egiten. Orduan, lehenengoa, esate baterako, izango da, otsailaren 16an, haurek ez dira hasi. Berandu. Bai, nahiko berandu. Hau bakarrik erauten du hilabete bat. Otsaila erditik, martxo erdira arte. Lehenengoa egiten da, otsailaren 16an Donapaleun, eta azkenekoa da, handik hilabetera, martxoaren 16an, Bunusen. Bunuse dago Basen Nafarroan Orzaiz eskualdean. Eta hori aurten edo beti egiten da bere? Bai, urtero. Printzipioz, behin berreskoratu zutela urtero errepikatzen dituzte. Aurten, 7 egon dira, eta hor dira, kasu honetan badago gauza interesgarri bat, eta da, edo berezi bat, maskaradak esan dugun bezala, Xiberuan egiten dira 12 antzezpen, Xiberuko 12 herritan. Asteburu oro, Xiberuko herri baten, badago zerrenda bat, baina ez da, noizbait egin izan da maskaraderen bat
Siberetu kanpo, baina oso gutxi. Baina libertumendu hauekin alderantziz ari dira gertatzen hori muga zeharkatze bat eta aurten gutxienez egingo dira datak ez ditugu garatzen. Baina badakit egingo dela bat Gipuzkoan uste dut dela Añorgan, uste dut, Gipuzkoako Añorgan, eta beste bat egingo da Iruñan. Data ez du goratzen, ez du begiratu. Baina interesgarria nola, galduta zegoen ospakizun bat dela, berreskorratu dutela, lehenik batez ere basen Nafarroan, Lapurdin ere herri batzutan hasi dira egiten, baina hegoaldean ere Añorgan eta esan bezala Iruñan hori ere egingo dutela. Interesgarria da ere, mugaz gaindiko, gureak ez dira muga horien gaindiko, ospakizun hauek berreskuratzea eta zabaltzea, ezta? Hau ez da, argi dago, iraganetik datorkigun ohiturak direla eta Aristien esan duan bezala, beste testuinguru baten jaz dagona ulertu behar ditugula, baina, esan dako, badira dituzte balio batzuk, gaur balio zaizkigunak, eta politia da hori guztia bizi rautea, eta zabaltzea eta leku berrietara eramatea zergatik ez, eta hortan gabiltza. Eta agian hori, aipatu ditugu 4 atal, esateko, Nafarroa garaiko inauteriak, Arabakoak, Zuberako maskaradak eta libertimenduak, eta justu, ez dakit gaur bertan botako duzu eta, baina, hori, asteazkenean, bostean, edo lauan, asteazkenean agate deuna eguna izan zela, eta justu bezperan, gauen, Euskal Herrikoen bat okitan egiten dela koro abez bat horiek, ezta? Aintzadu da eguna, bat eguna. Eta nola lurra jipoitzen edo astintzen den makil batez, ezta? Zarata, musika, lurra esnatzeko. Horrek usten dio filosofia horri, eta gainera hori bada Euskal Herri osoan, esan bezala, mugen gainetik zabaldu den ohitura bat, ezta? Eta hori garrantzitsua da ere, gure kulturan ere herrigintzarako, ezta? Eta, dena, borobila izteko nolet esateko, ziklo baten baude, ziklo aldaketa momentu baten, naturak markatzen duen ziklo aldaketa baten, eta, polita da, nola filosofia eta balore batzuk errepikatuz, herriz herri data ezberdinekin, adierazpen ezberdinekin, gure Euskal Herri osoan, bizirik daraute alako adierazpen batzuk, gure kulturaren ezinbesteko osagarriak direnak, balore nire ustez, eta nik uste elkarrizketa hortan atara dela, balore garrantzitsuak bai dituztela, ez iraganari begiratzeko, ezek eta etorkizunari begira, eta gorde behar ditugu, ezagutu, eta batez ere haiengandik ikasi. Orduan, hemendik batzuk bila pasatu dira, baina esan bezala, martxo erdira arte edo, gero ja hartzen da, gero Gari Suma uste dela, Kuaresma, Gari Suma uste dela, Aste Santua hori ja beste zikloa, bitartean martxoa erdira arte edo, nik esango nuke asteburu oro, egongo direla itxorduak, aipatu ditudan 4 esparru hauetan, eta nik uste merizu dela gonbidapena botatzea, norbelak bere agenda antolatu dezala, ezagutu ditzala gauza hauek guztiak, ez dira erakargarri turistiko dutzak, kultura dira, gure izaeraren adierazpen garrantzitsuak direla eta ezinbestekoa da ezagutzea. Bidaia egin dugu Euskal Herriko inauteri guztietatik, eta hori filosofia bera izan arren, bakoitzak bere zitasunak izango ditu, eta ez dakit hurrengoan zer komentatuko dugu, ez dakigu, ikusiko dugu, spoilerik ez. Espero ezagun nik hori, eskuartean ditugun asmo ekitaldi ezberdin edo gauza ezberdinak edo libururen bat edo eskuartean baitugu, eta nik uste martxoa hasieran edo gutxienez gauza pare bat edo nahiko aurreraturik eukiko ditugula. Orduan, nik uste eta aukera eukiko dugula ohiko dinamikari heltzeko eta lan horiek aurkezteko. Bitartean hilabete bat daukazue, jai hauetara joateko,
eta datorren hilabetean ikusiko dugu, aurreko egunean pentsatuko dugu zertaz egin, eta hemen komentatuko dugu. Bueno, ikusiko dugu. Eta, zuri eskerrak eman berriro ere gurekin hemen egoteagatik, eta beste gai bat jorratzeagatik. Mila esker zuei eta hurrengo hilabetera arte. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen.